bildu bezala gaur gurekin Peio Otxandiano EH Bilduren programa zuzendaria dugu. Otxandiano jauna, egunon. Gaur goizetik ari gara eskaintzen EITB Focus, EITBko edabideok, EITB Focus inkestaren atal berriak, horrek erakutsitako datuak. Urte bete barruko udala hauteskundetan begira jarri gara gaur, Euskal Autonomia Erkidegoko hiru hiriburuetan, Bilbon, Donostian eta Gasteizen, eta zuen kasuan, Gasteizen eta Donostian emaitzak hobetuko dituzuela dio inkestak, Bilbon eserleku kopuruari eutxi, beherakada txiki batekin, ze irakurketa egiten duzu datu hauena? Bueno, ba, inkesta bada, ezta? Eta oraindik denbora asko falta da urrengo hauteskundetara urte bete. Inkestak, bueno, dakigunez, emate dutena da momentu argazki bat asko jota, ez? Eta benetan bizka balioa daukana, ikuspegi demoskopiko batetik da, inkesten bizka sekuentzia ikustea, ez? Ikustea, ba, norberaren tendentziak nola doazen, ez? Eta zentzu hortan, bueno, inkesta guzti diotena da, bai, EH Bildu gurazko joera batean dago, ez? Bai, estatu mailako edo estatuko hauteskundei begirako inkestei erreparatuta, eta orain, bizkate, jaurrengo hauteskundei, Euskal Herriko bertako hauteskundei erreparatuta, hor badago goranzko joera bat, eta guzti du, ba, horrek konfirmatzen duela, hori, ez, ezkerreko soberanismoaren proiektua sendotzen ari dela, eta bueno, aukerekin ja, ba, bizkat salto bat emateko hainbat lekutan, hainbat eskalatan, ez. Inkesta ez da udalerri txikiagoetara jeisten, eta egia da horietako askotan lehen indarri izan ohi dela EH Bildu, baina plaza handietan, eta gaur hiriburuei begirari gara, bigarren posturi gainditzea kosta egiten zaio EH Bilduri. Zergatik? Ba, bueno, ba, batzutan gertatzen delako, Gasteizen kasu, momentu baten boto asko konzentratzen dela hain justu EH Bildu gobernuna iritz ez da dinez. Badagoela reakzio konservadore bat batzuetan, ba, EH Bilduk ordezkatu dezakeen egitasmo aurrera zale eta berdin zaleen aurrean, ez? Eta efektu hori gertatzen dira leku batzuetan. Hala ere, nik uste dut bueno, EH Bildu demostratu duela azkenengo hilabete urteetan adostasunetara iristeko gaitasuna, aliantza ezberdina jorratzeko gaitasuna, ez? Eta hori izlagatuko dela urrengo hauteskundetan. Nik uste du ja, ba, fase politiko bat atzean uzten ari garela. Normaltasun politiko batera, normaltasuna termino hietan ulertuta, ez? Hurbiltzen ari garela eta datozen garaietan aukerak irekiko direla, zabalduko direla, ez? Eta EH Bilduk, nik uste dut, epe laburrean, urrengo hauteskundeen ondoren, aukerak izango dituela hiriburuetan gobernu ardurak hartzeko. EAJ-arekiko distantzia ordea, bai Bilboko kasuan, Bilbon inkestak, ematen dio EAJ-ari gehien gozoa, Gipuzkoan, Donostiako kasuan, zue baino lau zinegotzi gehiago lituzke, distantzia luzea da. Bai, baina bueno, ikusi behar da, hor faktore asko daude, askotan inkestek harpatzen ez dituztenak, tartean abstentzioaren eragina. Ikusi behar da baita ere pandemiaren ondorengo kontestu honetan gizartea nola dagoen. Eta hori askotan alako argazkik ez dute jasotzen, ez? Uste du badagoela nolabait politikarekiko urruntze maila bat, ez? Eta instituziogintza ohiko konbentzionalarekiko mesfidantza zabal bat, ez, gizartean. Eta aldi berean, nik uste du badagoela ziurgabetasun percepzio handi bat, ez? Eta beraz, datozen hilabetetan hemendik eta hauteskundetara bitarte, ba, aukera polita daukagula denok ala denok eztabaida politikoa maiuskulan egiteko, ez? Eta planteatzeko gizarteari bueno, ba, non gauden, ze momentutan gauden, ze garai bizi dugun, eta garai honi aurre egiteko, ba, ze bide, ez, jorratu behar diren. Eta zentzutan uste dut, urrengo hilabetetako eztabaida politikoak desente baldintzatu dezakela, bai abstentzioaren joera, eta bai eztabaida politikoa oro har, eta horrek ondorioak izan ditzakela maizetan hainbat lekutan eta sorpresa egon daitezkeela. Egin duzuen planteamentuari buruz, Euskal Ereduaren planteamentu horri buruz berari hitz egingo dugu, baina hauteskunde testu inguru ertxian, EH Bilduk bere oinarria, bere boto emaile kopurua zabaldu nahi baldin badu, nondik zabaldu? Ze diagnostiko, ze analisi egiten duzu? Bueno, ia esan, gu ez gaude momentu untan hauteskunde klabetan gehiagiz hartuta. Hoiek ja dira azterketa demoskopikoak, ez? Eta alderdi guztiek egite dituzte alako ariketak hauteskundeak hurbildu ala. Baina Euskal Ereduaren planteamentoak ez dio horri irantzuten. Guk gehiengo berria behar ditugula, esaten dugunen herri hontan, edo lidergo berriak behar ditugula. Ez gara ari planteamentu partidista batez. Ez gara ari EH Bilduren posizionamentu baten inguruan, auguran gautezkundei begira, ez? Guk uste dugu momentu honetan eztabaida politikoa beste nonbait kokatu behar dela. Eta gaindik denbora falta gautezkundetarako, eta ez gaitezen
kanpaina elektoral permanente baten murgiltu. Besteak beste, herri honek gogoeta sakon bat egin behar duelako. Momentu berezia bizi ditugulako, garai berezia bizi ditugulako, ziurgabetasun handia dagoelako, eta erronka oso potola dauzkagulako aurrean, ez? Eta zentzu hortan, Euskal Ereduaren planteamentuak erantzuten dio gehiago herri ikuspegiko gogoeta bati. Eta uste dugu horren premia dugula. Eta alderdi politikook ere, hauteskundeak eta hauteskunde leia baliatu dezakegula plataforma bezala politikaren ariketa sano eta genuino bat egiteko, eta eztabaida politikoa kokatzeko interes partidistetatik haratago, eta hori erantzuten dien justu gogota honek, Euskal Ereduaren gogota honek. Zue diozu egiturazko arazoi konponbide sakonak bilatzea dela helburua, abia puntuko diagnostikoa zein da? Egoera kritikoan dagoela Euskal Herria? Diagnostikoa da ez goazela bide honetik. Inertzia kudatzen ari gaela. Inertzia horiek agortu direla. Eta ez dugula azken amarraldian, esango genuke 2008ko krisi ekonomiko finantzieroaz geroztik, gaitasun estrategikorik izan, gertatzen ari ziren tendentziak aztertu, eta herri hau etorkizunera begira prestatzeko. Eta gainera, elikatu ditugula erlato autokonplazienteak, inerteak, Euskal Oasiaren gisako errelatoak. Nolabait, salduz edo gizarteratuz segurtasun sensazio, percepzio faltsu bat, ez? Eta horrek ekidin duela benetan ariketa sendo bat egitea, ez? Aritzara Eusko Alderdi Jeltzaleak erakundetan garatu duen diskurtsoaz? Bueno, Eusko Alderdi Jeltzalea da herri honetako erakunde nagusiak kudeatzen dituen alderdi bat, ez? Eta beraz, egoraren azterketa egiterako orduan, ba nolabait, ba hor erantzukizunak ez dira modu beretsuan banatzen guztien artean, baina ez genuke nahi hau ulertu dadin inoren aurkako gogoeta edo egitasmo bezala, ez? Uste dugu deno jarri behar gela pixkat aurrera begira eta planteatu behar dugula lurzoru komun bat, ez? Eta hori hasten da realitatean inguruko diagnostiko zorrotz bat egitetik, ez? Eta esatetik, segurazki herri hau ura galtzen ari dela eta garapen eta bai, garapen adirazle nagusiak, herri adirazle nagusiak aztertuz gero bai esparru sozioekonomikoan bai dimensio kulturalari erreparatuz, ura galtzen ari garela, ez? Ez dugula etorkizuna prestatzen jakin, eta segurazki iraganean hain arrakastatsua izan zaigun euskal eredua lausotu zaigula bidean, ez? Eta beraz, badugula beharra ariketa bat egiteko, ez? Ikusteko zeintzu diren erronkak eta nola herri honek erantzun diezaieken erronka horri gure gaitasun sozial eta territorialen arabera, ez? Eta hori, ariketa estrategiko hori ez da egin. Egin gabe dago. Eta beraz, inertziek ez gaituzte bide honetik eraman, ez? Behar da nolabait, bulkada berri bat, behar da inflexio puntu bat, ez? Eta hortarako behar dira lidergo berriak eta gehiengo berriak herrienetan. El lidergo berria diozuenean, diozue beste alderdi batzuk egon behar utela gidearitzan, beste politikari belaunaldi bat behar dela? Segurazki behar da, aldaketa generazional bat, baina hori baino gehiago, ez? Esaten ari gara. Lidergo ereduaz ari gara. Personetaz baino gehiago eta alderditaz baino gehiago lidergo ereduaz ari gara, ez? Badago politika konbentzionalaren pizkat agorpen bat, ez? Eta gizarte konplexua bizi ditugu, erronka konplexua dira, eta honek eskatzen du gauza egiteko beste eredu bat, ez? Kooperazioaren bidetik jotzea. Eta zentzu hortan, asteburuan konferentzia municipalista ospatu da EH Bilduk, eta aukera izan dugu ikusteko eskala lokalean, eskala municipalistan, EH Bildu gobernatzen duen udaletan badagoela ja gauzak egiteko modu hori, ez, ikusi dela, esperimentatu dela, eta horren emaitza ikusi dela, ez, eta ikusi dela frogatzen dela, funtzionatzen duela. Hau da, gauza bada gizartea parte egitea, gizartea entzutea, erabakien parte egitea, ez, komunikatzea, konsultatzea, beste gauza bada parte hartzeko bideak irekitzea, instituzioen ateak irekitzea, eta prozedura instituzionaletan herritarren parte hartzea ahalbidetzeko bideak egitea, eta beste gauza da kooperatzea. Kooperatzeak eskatzen du eremu ez jerarkiko bat, ez? Eskatzen du instituzioen eta gizarte eragileen, gizarte zibil antolatuen arteko elkarrekintza bideak irekitzea, ez? Eta hori beste gauza bada. Eta garai honek
eskatuko du segurazki alako lidergo ereduak garatzeaz. Eta herri honek badauka gaitasun hortarako. Demostratu dugu iraganean, gizarte zibil antolatu indartsua izan dugula, eta erantzun berritzaileak emateko gai izan garela, hain justu, ba, gure gaitasun komunitarioak askatu ditugunean, eta lerratu ditugunean gure gaitasun instituzionalak eta komunitarioak, ez? Hori da pixkate bidea, ez? Ta horrek eskatzen du lidergo eredu bat, baita instituzioetan ere. Instituzio gintza eredu berri bat. Gizarte mugimendu horietako asko gordea, ez daukate nolabaiteko errezelo alderdi politikoekiko euren erabaki gaitasuna, euren norabidea alderdiek kontrola ote dezaketen? Bai, bai, baina hori da justu erronka, ez da. Momentu enten, adibidez, nik uste du badauzkagula bi aukera oso politak alako deliberazio prozesu sakonak egiteko, ez? Bada litzatek hezkuntzaren gaia. Akordio politiko bat erdietsi da parlamentuan, eta orain, nahi bada benetan akordio politiko hori izan dadin euskal hezkuntzaren fase berri baten irekira, horrek ezinbestean eskatzen du hezkuntza komunitateen parte hartzea. Hezkuntza komunitate hori aktiboa izan bada delako bide honetan, ez? Eta ez da aski alderdien arteko adostasun batekin. Alderdien adostasunak aukerak ireki ditzake adostasun zabalago baterako, ez? Eta demostratu da, ba, eztabaida politiko onak egiten dienean, interes partidistak alboratzen dienean, adostasun politikoa posible dira. Baina orain, beharko litzateke deliberazio espazio bat irekitzea gizartean. Eta hezkuntza komunitatea horren parte bihurtzea. Eta horretarako aukera badaukagu. Eta ez genuke aukera hori desaprobetxatu beharko, ez? Eta beste gai bat, ez da aukera bat izan daiteke adibidez, politika klimatikoan inguruan lehen mailako eta bat egite, ez, herri honetan, ez? Transizio energetikoan eta klima aldaketaren legea. Dago parlamentoan Nafarroan onartu berria da lege hori, ez? Pasan astean, legez besteko proposamen bat onartu zen parlamentuan, ba, klimaren herritar asanblada baten proposamena onartuz, ez? Alderdi guztiek onartu zuten, bueno, badaukagu aukera. Ze prozesu hauek, transizio energetikoa, klima politike, baldintzatuko dute herri honen etorkizuna eta euskal ekonomiaren garapena. Eta beraz, gaur hartuko den erabakiek baldintzatuko dute etorkizuna goiti bera. Eta ja, ari dira hartzen erabaki batzuk, seguraski, ba, justu hemen planteatzen ari garen norabidearen kontra, ez? Adibidez, pasan asten jakin zen, Petronorrek lidatutako erregai sintetikoen egitasmo bat martxan jarri dela. Fondo publikoa jasoko dituen, Europar funtsen bidez, ez? Edo, esaten ari da, ba, gasa erauzteko bideak, ez? Ireki behar dira. Naiz eta badagoen lege bat, Espainia mailako lege bat, edo zein ustiapen ja, debekatzera etorri den, ez? Beraz, hemen badago ezinbesteko gogoeta bat, mai gaina jarri barreko bat, da, klimaaren, krisiaren aurrean eta ezinbestean gainera datorkiun gertatzen ari den, ja, gertatzen ari den transizio energetikoaren aurrean, nola ekingo zaio. Eta hau erronka demokratiko izugarri bada. Eta hau egin daiteke, ba, multinazional, bi multinazionalen eskutan jarriz transizio energetikoaren estrategia, edo egin daiteke deliberazio espazioak irekiz. Alako formulak enseiatzen direnean, beste Europako beste herrialdeetan demostratu da gizarteak erantzuten duela. Eta horrek laguntzen duela gizarteak politikarekiko konfiantza irabazten, ez? Eta, bueno, uste dugu hor badukagula beste aukera oso polit bat. Energia transizioaren ikuspuntutik esaterako dependentzia energetikoak agerikoa dira, Euskal Herriak izan familietan zein enpresa mailan, industrietan duen kontsumo maila oso altua da. Adostasunak zabalak lehenesteko helburu honek eta ondorioz ze puntutaraino sor ditzake horrek pitzadurak esate baterako hainbat azpiegituren kontra dauden plataformekin, herri mugimenduekin. Hor egon daiteke, sor daiteke arrakala bat. Sor daiteke, noski. Hau, lehen mailako erronka demokratikoa da. Ze momentu honetan, mai gainean dagoen planteamentua nolabait oso simple zateko, da, noski energia berriztagarria behar dira, erregai fosilak gutxitu behar dira, CO2 emisioak gutxitu behar dielako, hori jakina da, zientziak hala dio, eta badakigu hortarako, ba, energia berriztagarria garatu behar diela. Baina, gutxi asko eta simple zan da, mai gainean dagoen planteamentua da, herriek, komunitateek, udalek, territorioa hartzen dute, eta enpresa energetiko multinazionalek, Iberdrolaren gisako energia enpresa multinazionalek, negozia egiten dute. Eta negozia nola egin, ez? Zerutik erolitako irabazi hoiekin, ari dira inoizko moskina handienak irabazten, gizartearen pobretzen masibo baten lepora, ez? Eta beraz, hor, noski badago interpelazio demokratiko bat gizartearena. Hau da, ikusten ari garen oposizio dinamika hortan badago arrazoiaren zati bat. Eta entzun beharko litzateke.
eta ikusi beharko litzateke zein den bidea transizio energetiko hau izan dadin ez gutxi batzuk aberasteko eta gehiengo pobretzeko bidea, arrisku hori badagoelako, baizik eta transizio demokratiko eta justu bat, eta hortarako energiaren merkatuan interbenitu egin behar da. Pasan astean ezagutu genuen Boris Johnson, Britania handiko lehen ministroa, planteatzen neurri bat, batzuek hemen komunistatza joko luketena, eta konservadorea da, toria da, eta planteatu zuen 125eko zerga bat, irabazien gaineko zerga bat, enpresa energetiko, Inglaterrako enpresa energetiko, yes? Hau da, nahi baldin bazaio, erronka honi, eutxi, egungo joku arauen baitan, honek garamatza bat, desberdintasun sozial areagotze batera, eta industria fosilistikoaren interesak bermatuz, katastrofe edo kolapso ekologiko batera, ez? Eta beraz, ontarako behar da, sektore publikoak bere ardura hartzea, eta interbentzio publiko bat egon marko da, eta behar da, herritarrak hartu behar diren erabakien parte egitea. Diozuen, egin duzuen diagnostikoa orain, sozializatzea eta partekatzea dela zuen helburua, nor nahi duzuen mailaren bueltan esertzea, agenda dantzatzen hasi zarete? Bueno, aspalditik daramagu agenda dantzatzen, ez? Gogoeta hau, orain dela urte terdi inguru hasi zen EH Bilduren baitan, ez? Pandemiak kolpatu gintuenean, nabarmena zen, hau ja, etzela garai edo efektu kojuntural bat, edo egora kojuntural bat, ez? Ba, zeudela, sakoneko joerak, ez? Estrukturala ziren joerak, adierazten zutena, bakindua zelaia garai berezi batera, ez? Garai berezi honen ezaugarria bat, planetaren mugabioa fisikoekin talka egiten ari gara, bi, inoizko desberdintasun sozialen handienak sortzen ari dira, eta azkenengo krisi, bai 2008ko krisi ekonomikoa finantzioak, eta bai, koronavirusaren krisia ekarri dutena da, desbentasun sozialen aragotze bat, ez? Eta beraztasunain metaketare handiago bat, esku gutxietan, eta bi, eta hiru, bukatzu da, edo bukatzen ari da, erregai fosil merke ugarien garaia. Eta horrek dena aldatzen du. Denbora da, jendea eta zientzia eta dituak hau esaten ari dela, baina momentua da horren ondori guztiz jabetzeko. Ze honek dena baldintzatuko du, ez? Eta beraz prestatu behar gara, honen aurrean. Gogoeta hauek guari gara partekatzen, ez? Hainbat gizarte zibileko erakundeekin, eragile ekonomikoekin, enpresetako ordezkariekin, sindikatuekin, eta baita gizarte zibileko normanako personekin, ez? Eta ikusten duguna da, badagoela sintonia bat, badagoela gogoeta maila bat ez dena espazio publiko mediatizatura ateratzen, ez? Herri hau ez dagoela ondo, ez dugula jakin etorkizuna prestatzen, eta behar dela norabide berri bat, finkatu. Eta behar direla lidergo berriak, eta behar direla gehiengo berriak, eta posible dela, hau da, herri honek badaukala gaitasun komunitario aski, erronka kolosal hauei aurre egiteko, baina hortarako geuretik egin behar dela, geure eredutik egin behar dela, ez? Adibidez, oso deigarria da, enpresa munduan gertatzen ari dena, ez? Euskal Herrian badaukago enpresa egiteko beste eredu bat, eta gainera potentzia gara mundu mailan, eta MIT bezalako erakundetan aztertzen da hemengo ekonomia soziala. Baina Euskal Herriak ez du esportatzen enpresa eredu hori kanpora begira. Esportatzen du gastronomia, esportatzen ditu beste gauza batzu, baina ez du esportatzen enpresa eredu hori. Eta enpresa eredu hori funtsezkoa izango da, datozen garaietan. Ze gertatzen ari dena momentu honetan gure ehun produktibo industrialean da, kanpoko funts, inbertsio funtsak, ari direla bertako enpresak erosten. Eta beraz, erabakimena galtzen ari gehala. Eta kapital, atzerriko kapital, baina ez da dozein kapital, da kapital finantzeroa. Eta kapital horre bilatzen duena da, epe laburreko mozkina bilatzen ditu, beste ezeren gainetik. Eta hori oso kaltegarria da, herri honentzat, ez? Eta beraz, galtzen ari da, enpresa egiteko ereduri. Eta zer da enpresa egiteko ereduri? Bueno, enpresa bat ez dena saltzen, kanpoko funtse, inbertsio funtsoi horri, beraz, epe luzeko enpresa egitasmo bat da, enpresa egitasmo iraunkor bat ekonomikoki. Bi, da langileen parte hartzea bilatzen duen enpresa eredu bat, bai kudeaketan, bai mozkinen banaketan eta baita jabetzan ere, eta enpresa eredu bat lurraldeari atxikitzen zaiona, konpromiso bat daukana lurralde honekin, eta bertako herri honen garapen endogenoan
parte hartzen duena eta esku hartzen duena, ez? Ba, eredu hori adibidez, galtzen ari da, eta bertako enpresa traktore oso importante batzuk galdu ditu. Eta kasua da, Gamesaren azkena, ezagutu berri duguna, lehenago Euskaltelena eta lehenago Ibermatikarena, ez? Eta justuki gainera, sektore nolabait teknologikoan. Hau da, etorkizunari begira, funtsezkoa izango den sektore baten, bagoazelako transformazio digital handi batera, ez? Nola geundeke, momentu hontan, alako enpresa bertan errotuak baleude, eta sektore publikoak posizionamentua baleukake alako enpresen aurrean. Ba, segurazki, askoz baldintza hobeagoetan etorkizunari aurre egiteko. Hartu emanei buruz eta diagnostikoa partekatzeari buruz, norekin galdetzen izun. Alderdi politikoi dagokionez esate baterako, nork espero duzu zuen proposamen honen aurrean izan ditzakela, bueno, ba, ideiak irekiago edo harrera hobea? Ba, ez dakit, egia esan. Ez, ze askotan alderdi dinamiketan epe motzeko pixka kalkuloak gaientzen dira, ez? Eta politika daukan defizit handietako bat hori den justu, ez? Galdu dela ikuspegi estrategikoa. Eta ez dira lehenesten arnaz luzeko estrategiak. Eta ari gaela kalkulu, epe motzeko kalkulu partidisten arabera planteatzen eztabaida asko, ez? Tartean adibidez autogobernuaren inguruko eztabaida, ez? Nik uste dut geroz eta gehiago kostinte direla, adibidez, batzuk bintzat, ba, garaia hau asko komplikatu daitekeela, ez? Eta zehazki, Espainialdean, inkestek adierazten dutena, baina kezka nabarmena sortzen duela, ez? Eta beraz, segurazki ezin daitekeela, jarraitu orain arte bezala, ez? Eta momentu baten, mai gaine jarri beharko direla gauza asko, ez? Nik uste dut, alderdiak geroz eta kostiente direla hortaz, besteri da, gaitasunik baute dagoen alderdietan, ba, esan dako, ez, epe motzeko kalkuloi galgo batera utzi, eta lehenesteko bestelako politika bat. Bestela esan da, EAJ-ak espero duzu, hau, mai gainean jarritakoan harrera ona egingo duzula, ez da nola bait, berak jarraitutako hildoari egindako emendakin bat? Bueno, baina ulertu beharko luke hau ez dela bere kontra egiten den ezer, ez? Eta normala dela, ba, bergoi urte, herri honetako instituzio nagusia gobernatu dituenak, ba, interpelazioa jasotzea, ez? Eta egoerak batez ere, ba, gobernu arduretan egon diren hoiek interpelatzea, ez? Guk EAJ-ari eskatzen dioguna da, errealitatean inguruko diagnostiko zehatz, zorotz, eta zintzo bat egin behar dugula. Eta zibar gaela gauzak diren bezala esatetik, ez? Guk EAJ-arekin harremanak normalizatu dozkagu, eta eremu pribatuan esaten dira gauzak, eta partekatzen dira diagnostikoak, eta lehen esan dago, ez? Gero hori askotan ez da trastenditzen esparru publikora, ez? Baina esparru pribatuan dauden solaskidetza, dauden debateak beste modu batzutakoa dira. Guk bai eskatuko geniokena, ez soilik EAJ-ari, gainontzeko alderdiei ere, da herritarrekin dialogo bat hasi behar dugula. Ezin dezakegula nolako gogoeta pribatu hiek, eremu pribatuetan gehitzen diko gogoeta hiek sekuestratu, ez? Eta herritarrak parte bihurtu behar ditugula. Adibidez, esparru energetikoari dagokionez. Superklasterrak aurkeztu baino, atzean ezer ez daukaten egitasmoak aurkeztu baino, edo enpresa multinazional jakin bati proiektua bere osotasunean erosi eta soluzio bezala aurkeztu baino, hasi barko ginateke esatetik arazo latz badaukagula. Menpekotasun energetiko izugarri badaukagula. Eta ez daukagula soluzio honik eskura. Beste ez daukagulako gaitasun politikorik burjabetzarik behar dugun estrategia energetiko hori garatu alizateko, ez? Hasi barko ginateke hortatik. Arazoak, erronkak, daukaten dimensioa aitortzetik, arazoiei, eta herritarrei egia esatetik, ez? Eta ez mozorretzetik, nola baita, ez? Alderak eta autokomplazienteak egin, ez? Beti ere Espainiarekiko, eta bar, hasi beharko ginateke, ba hori, esatetik, haizu, begira, garaia ez da erreza, etorkizuna ziurgabea da, arazoak potola dira, erronkak kolosalak, baina, hasiko bagina, gure artean politika bestera batera egiten, aliantza bilatzen, eztabaida politikoak zorroztasunez egiten, herri honek badauka gaitasuna erronka kolosaloiei erantzun berritzaileak emateko. Arnaz luzeagoko politikei hitzei buruz ari zara, berriz ere pixka bat hauteskunde testu ingurura ekarrita, gaur abia puntua
inkesta hori izan dugulako, datorren udal eta foru hauteskundeetako emaitzak ikusi ondorenean. Azkeneko lau urteotako udaletako esperientziaren ondoren, hainbat gobernutan Elkarrekin Podemosekin edo bere bueltako plataformekin gobernatu ondoren. Ze aurre ikuspen dauka EH Bilduk? Elkarrekin Podemosena izango da aliantza gustukoena, alderdi sozialistarekin aliantza horiek zabaltzeko aukerarik ikusten da azken hilabetetan ezkerreko aliantza aipatu izan den bezala? Nik uste dut aliantza horiek posible izango dela. Naturala direlako, ez? Eta normala direlako. Eta normala dena, ba, normal egin behar da, ez? Eta beraz hainbat lekutan posible izango da Podemosekin, eta gertatzen ari da, eta gertatu behar da. Hainbat lekutan posible izan behar da alderdi sozialistarekin, eta EAJ-arekin, ba, beste leku batzutan posible izan behar da, ez? Adostasunetara iristea, ez? Baina, uste dut, berriro esango dut, gauza berri, eta bakit interesa dagoela, eta bizka morrua ere, ez, badagoela hortan, ez, zegertatuko den, eta nor kenduko dien hori lekua, baina gu ez gaude ariketa hortan, ez. Hau ez da inori lekua kentzeko planteamentu bat, ez. Eta politika municipalari dagokion, ez, askoz interesgarria iruditzen zaigu, pentsatzea norekin baino zertarako. Ez? Eta planteatzea politika municipalistaren potentzialidadeak garai honia justu aurre egiteko, ez? Ze gizarte konplexu honi eta erronka sozial konplexu hauei aurre egiteko goiti berako instituziogintza konbentzional horren mugak agerikoak dira, ez? Eta ezinbestekoa izango da eskuartze komunitario sendoak egitea, eta hortarako udalek edo alderdiek, alderdien lana edo alderdien misioa politika municipalari dagokien ez da udalak eragile komunitario bihurtzea. Eta ez horiek udaleiateak irekitzea, baizik, eta kooperazio espazioak irekitzea, espazio ez hierarkikoak eraikitzea, eragile komunitarioan eta gizartean artean eskala municipalean, ez? Hor behar da, politika municipalista bat, ba, bueno, partekatu izan daitekena gainontzeko alderdiekin, eta lekuan leku aliantzaz berdinak ekarri ditzakena. Azken kontu bat, Iruña eta Nafarroko eta Araba eta Gasteizko hautagaia jada aukeratua dituzue, zerrenda buruak, Gipuzkoakoak eta Bizkaikoak aldundirako edo eta hiriburuetarako zeepetan aurre ikusten duzue aukeratuak izatea? Bueno, prozedura martxan daude, ez? Eta Bizkaiaren kasuan aldundirako hautagaia, bueno, proposatu da, mai politikoa, Bizkaiko mai politikoa proposatu du, eta orain ikusi bada beste hautagaitzarik edo aurkezten den eta hala ezpada ba berretsi egin bada, eta bestela bozkatu. Ondoren etorriko da Bilboko alkatetzarako hautagaiaren aurkezpena eta uste dut oker ez banago aurrerago eta ez dakitu da aurretik izango den ondoren, ba Gipuzkoakoa eta Donostiko udalekoa. Baina prozedura martxan dago. Apeio Txandeno, EH Bilduren programa zuzendaria, eskerrik asko Euskadi Irratian izategatik. Vale, zuei, mi esker. 9 pasatxo dira.